Zuzen batek puntu asko dauzka. Denak ilaran. Hau adibidez, erre zuzena dugu. Nola marrazten da zuzen bat? Hau da erre zuzenaren ekuazioa. Hau ekuazio inplizitua edo orokorra izango litzake. Zuzen hau marrazteko modu asko daude. Bat. I askatzen dugu alde positibora. I berdin x edo I berdin x. Taulatxo bat egiten dugu. Zuzen bat marrazteko nahikoa dira 2 puntu. Baina guk 3 aurkituko ditugu. Nola hartzen ditugu puntu horiek? Hemen egin behar baldin badugu marrazkia, erdiko balioak hartzen ditugu. Beti x finkatzen dugu. Orain hasieran behintzat. X finkatzen dugu hemen x ardatzaren gainean balio batzuk proposatuz. Ez oso hurbil egongo diren xen balioak, baizik eta -3, 0 eta 3 adibidez. -3 balio ematen diogu xeri, eta zuzenaren ekuazioak dioen moduan I xen berdina da. Hori esaten digu ekuazio honek, horri kasu eginez bilatuko ditugu zuzenaren puntu guztiak. I xen balio berdina izan behar du. Orduan nik xeri gutema naiz balio ezberdinak ematen, -3 I berdina izango da. 0 I berdina izango da. Eta 3 I berdina izango da. Negatibo bat, 0 erdi-erdian oso erreza da 0 zenbakiarekin zuzen baten ekuazioan lan egitea. Eta 3, adibidez. Ze puntu izango ditut? -3, 3, 0, 0 eta 3, 3. Kokatzen ditut puntu horiek ardatz koordenatuetan, x eta y ardatza, x ardatza eta y ardatza. Marrazten ditut 0, 0, 3, 3, -3, 3 eta hor marrazten dut zuzen horren marrazkia, zuzen horren grafikoa.